Kaixo, gaur Euskal Herria Bilduko ordezkariak hemen plentzean batu gara, Madrileko kontu ezberdinetaz hitz egiteaz aparte, 2022ko aurrekontu orokorrak tramitatzen ari diren Madrilen, orain senatuan ari gara horregaz, eta kongresuan jada onartu da guk sartu dugun proposamen bat. Izan be, hemen paseo honetan, plentzeako paseo honek ikusten den moduan, obrak egin beharra daukaz, mantenu lanan faltaz dabil eta gure proposamena onartu da. Gogoratu behar dugu, Bizkaia eta Gipuzkoako kostaldeko herrietan daukaguzan beharrizan askori, erantzun beharra ministeritzak daukala, ministeritzaren eskuetan baitago transizio ekologikoerako edo zehazki kostazteko zuzendaritzaren menpe dago gure kostaldea, eta beraz, lanean jarraituko dugu Madrilen, aldogun bultzadarik handiena emoten, eta aldogun neinean gauzak lortzen. Gure lanak fruituak eman behar dauz, eta fruitu horrek izan behar dira aurrerapen sozial eta ekonomikoetan, eta zelanez gure herritarran bizitza hobetzeko eta horretan jarraituko dugu lanean indartzu. Idurrek esan duen moduan, paseoaren egoera guztiok ezagutzen dugu herrian, zoritxarrez, hainbat pertsona erortzen dira bere egoeragatik, eta diru partida honekin konponketa partzialak egingo ditugu, baina espero dugu izatea pizgarri bat, konponketa integralago bat egin ahal izateko aurrerantzean, eta zentzu horretan gu oso positiboki baloratzen dugu.